lanaldiak berriz borrokai ekin jaue una ondoren eta lehenengo greba eguna da, urrian izango dian 3 greba egun honetatik. Gaur kalera ateraga aldarrikatzeko hitzarmen duin nahi dula, 2008 hitzarmen bari dare Bizkaiko ostalariak, eta eskatzen duna da hitzarmen duin bat. Hitzarmen duina bertan barne bilduko dabena KPI-xa bermatuta eukitzea eta lanaldixan murrizketa bat. Gaur-gaurkoz patronalak ez dauka olako eskaintzaik, urrengo astelenian, hilan 9 urrengo bilera dauku eta argi daukuna da, edukirik ez baldin badago bilera horretan borroka jarraitzuko da. Urrengo greba deialdixak izango dira urrian 11 eta 12.